Euskal Herriko gozogile eta gozotegi onenen bila Ordiziara iritsi gara. Errezeta interesgarri eta gozogile interesgarriagoak aurkeztuko dizkizuegu. Goxua, natilak, madalenak, gure betiko errezetarik kutxunenak egingo ditugu, baina baita ez ezagunago batzuk ere. Txokolatezko salamia esaterako. Jan eta ikasi neurri beretsuan egingo dugu. Ordiziako azokan izango gara eta delikatuz interpretazio zentroan Idiazabal Gaztaren sekretuak ezagutuko ditugu. Dena interesgarria eta gozoa, eta bai, barre pixka bat egiteko aukerare izango dugu. Armintz, 6.000 olioren artean sartuko da arrautza batzuk lortzeko. Honik aterako alda, ikus egin behar jakiteko. Has gaitezen. Armintz gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Tradizioa, zaporea eta izaera uztartzen dituen mendeetako historia duen herria da Ordizia. Ezaguna da asteroko azokagatik eta kalitatezko produktuen sorlekoa izateagatik. Idiazabal Gaztaren akasu, herri hau bertako gozogintzaren sekretu gozoak ezagutzeko etzen atoki ezin hobea da. Gaur, hango kale arriztatuetan eta obradoreetan murgilduko gara, hango biztanleei eta bisitariei gozarazten dieten postreak ezagutzeko. Goizean goizetik lanari ekingo diogu. Armintz, Ordiziako garin gozotegira sartu da, eta bertan zain dauka Juanjo, negozioaren arduraduna. Lana egingo dugu, baina praktikoak izango gara. Goizeko lehenengo ordua izan da, gozaltzeko aprobetxatu nahi du Armintzek. Beraz, zer prestatuko dugu? Ba, madalenak. Kaixo, Juanjo! Kaixo, Armintz! Oso ondo. Ederra obradorea, Bueno, lantokia. Zema zareten den? Zazpizortzi. Hortxe. Zertan harrapatzen zaitut hemen? Madalena batzu egiten. Madalenak egiten? Beraz, ogia egiteaz gain, gozoak ere egite dituz hemen? Bai, gutxi batzuk, bai. Madalena, suizo batzuk, baina bai. Iruditzen belma zaizu, lagunduko dizut egiten. Primera? Antala jarriko ditut. Nondik antzoa, zer behar duzu, nire laguntza? Lehenengo pausu egin deu, dala arrautzak eta azukrea dena batu eta batiduran dauzkadia. Ados? Eta hurrengo pausua izango litzeke esnea, irina eta naranjazukua gehitu. Beraz, oazen masadora, ja idalabria bukatzen. Lehenengo prozesua. Begire jazi txura daukan, hau ja prest dago, beraz hurrengo pausua ja, irina, esnea eta naranjazukua. Laundu jazuzu. Hori da. Dena barrua, toki badauta. Hori da. Horai, esnea. Eta, esnea, sondo? Dena barrua ere baita, bildurri gabe. Dana barrua. Hori da. Eta naranjazukua pixka-pixka gautako diogu. Unek ematen dio naranjan zaporea. Ematen dio bere toke espeziala. Hori da. Nahikoa. Bikain. Eta orain berriro, batidorara. Juanjo, ikusi dut olioa bota diozula, bitartean. Garinokindegia, negozioa familiarra da, ezta? Familiarra, eta 1904an sortua. Birraitxona eta birramunan eskutik. Ondoren ere aitonamonak, guraso taizebak, eta orain gaur egun ni. Zemagarren belaunaldia zara? Laugarrena. Laugarrena, ja. 121 urte, aurte meteta. Zu negozio honetan hasi aurretik beste lan bat izan zenun? Bai, noski bai ez. Ni lehenengo formatu nintzen, unibertsitatea jun, ikasketak egin, kanpoan lan egin baita, atzerrin egon nintzen, eta nahiz eta okindegiarekin, nagozunitzarekin ez zer ikusirik, beste nozio batzuk hartzei duzu gero hau behar da bezala eramateko. Zergatik erabaki zenuen aldatzea lan hori honengatik? Ez zan erraixa izan, baina egida txikitatik neukela grina hori okindegia, gozotegia, gero etxean hori ikusten nuen beti, eta nahiz eta etxetik ez asko animatu mundu hontan sartzea, azkenen bere lotura dauka, eta hauketzaren negozioa denean, ez dakizu asko neurtzen noiz dedikatu lanea eta noiz zure bizitza pertsonala erera.
Baina, azken nahiko buru gogorra naiz, hementxe sartu nintzen nuen dela 10 urte, ikusi nunen aukera, eta hementxe jarraitzen dut. Hementxe jarraitzen dugu, masa ere bertan dago. Bai, entzuten da, ja. Uste duzu prest dagoela? Ni uste ja presa egingo dela, bai. Ekarriko dugu? Oantxe. Bueno. Hau ja, prest dagoela, esan dezakegu. Ia itxura dauken. Itxura derra. Eta zaporea, hobea. Lehenik eta behin, da, hau aldate dutzeko dugu. Zondo? Bat zuretzako, Manga bat. eta beste niretzako. Lehenik eta behin, zurea beteko dugu. Eta beteko ditugu kapsula hauek, bale, magdalenak. Nik txapa bat beteko dut, eta zu bestia. Earki. Oso ondo. A ber, egarri pixeronea. Zuk esan diazu ja txikitan, oroitzapenik baduzu hemen lanean edo... Nik hemen txikitan ordu asko sartu ditut, azkenen gurasoak hemen txezdeuden, osaba ere baita, arreba ere baita honea etortzen zen. Beraz, denbora libera gendukenen, beti zen guazen okindegira, eskua botatzea, ointzek gurasokin egotea. Eta egual lagundu ez, baina, hemen txegote ginen, bueltak ematen. Amonak eusten zituen kotilloko beste revista famatu hauek, eta beti atzekalen etortzen ziren errezeta batzuk. Bida. Eta ni beti ez dena, utzeko diazu revista kotillona, igual beha gustatzen zon, que me gustaba el cotillo, baita ere, pixkat. Baina gehiago zen, hartzen etortzen ziren, errezeta horiek hartzeko gogoan eukela beti. Porque etxen, errezeta liburuk eta ez geundekoen. Pero gu bitarten, betetzen jarriko dugu. Madalena betetzen, hau da gure lana, así que... Poza ematen du bi gazte gozogintzarekiko pasioarekin hain ilusionatuta lanean ikustea. Berriketan, erraz dabiltzala dirudi, baina lan eta lan ari dira. Azkarrenentzat galdera, zenbatu alduzue, zenbat madalena prestatu dituzten? 58 hain zuzen ere. Txokolatetxoak eta haziak jarri, eta labera. Batzuri ja semillak bota dizkiogu, azukrea eta txokolatea. Hori, eta ez datzuk, bate gabe. Bate gabe. Zer itxura. Hemen ikusten ditut txokolatea, fresa, pistatxo, zer daukagu mai gaine? Egia da, azkenen madalenako berenak utxa dira. Eta gehien esaltzen dira, utxa dira, tradizionalak, betikoak. Nik kontrako esango izute, Juanjo. Zure guzu txokolatea. Jende asko ez txokolatea. Vale. Jaketa hau ditugun ezer gabe, ingo dugu topin diferentea jarri, bizitasun pixat emateko dendari eta jendeai erakartzeko eta desberdintasun pixat emateko. Beraz, nahi ez una hartu. Bat, bi edo hiru. Zu txokolatea. Ni txokolatea egingo nahi. Ni marrubi hartuko. Venga. Hau egingo ditugu. Vale. Orduan. Bakoitzan nahi du nera, bale? Oso ondo. Egia da gaur egun pistatxoak kristo tendentzia hartzen ari Kristoneko fama dauka. Bai. Egisateko, Instagramen da TikToken da horako guztetan ikuste dikuzu, eta dena pistatxoa idea sartzen alde guztitan. Alde guztitan, bai. Bai, Solomio ere bai, azkenean pistatxo konbukatuko jaten, ikusiko zu. Patatekin eta piperrekin pistatxo jarriko digu. Vale. Bida. Hola xeia, bukatu dukiko nuke. Zabore desberdinetakok, utxak, txokolatedunak, txokolate, pistatxo, marrubi eta azidunak. Juanjo, kriston itxurea daukate, eta badakit dendara eramateko direla. Baina horretikan, pastatzeko aukera izango dugu, ezta? Noski bai ez. Probatu, baina truko badaukat. Haue jateko. Bestela dena birrin dingo zaizu. Orduan da. Hartu. Bai? Hau interneten ikusten nune baita. Interneten? Zenbat ikasten da interneten bai, Ezkenen eskolaz gira, Juanjo. Eta, honi, buelta eman. Ostra, sandwich bat bezala? Bai. Eta nik berdina ingo dut. Eta... Probat ingo dut. Teknika hona, Juanjo? Bueno, Juanjo, hon egin, eta dagoenean, bonbon. Madalenari punta moztu eta sandwicha egin, ez nuen sekula ikusi, benetan teknika praktikoa, egunero ikasten dela zerbait. Oso fin dabil gaur gure Armintz. Oilarrak kukurruko egin aurretik lanean hasi zaigu. Orain, oilarrak ez, baina olioak ikusiko ditugu. Olaberriako Irantzuaga baserriragoaz postre eder bat egiteko arrautza bila. Hemen arrautzarik izango duzu, ez da? Bai, eta oso ona gina. Errezetan on bat egiteko, Bai. osagai on bat behar dut. Eta horrexigatikan etorri nahi zona. Baina, barrua sartzeko aurrena, bioseguridadea jantzin bar da. No, nik hau jantzen jongo nahi. Zu ere, ez da? Bai. Nolatan hasi zinean hemen lanean? Noiz hasi zinean? Hasi nintzen, 2008an. Aita izan nintzen, baserria utxik neukan. Ni txikitatik hemen ezautu ditut esne bilak. Baina 2012an osaba jubilatu zen,
Eta orduan, pixkat konziliazio gatio, eta beste pixkat, honi bigarbilidadea emateatio, pixkat romantikoa naizelako baita, hemen sartzeko behar dezu pixkat izan. Gero, aparte nik Euskaberren lan ikenon, orduan, manekin... Ja, kontaktuk eta bazen izan. Bai. Oso, no? Mira, hemenikan kanpotikan ikusten dugu, baina pentsatzen dut ja, oioak ja entzun ditu. Bera, barrun izango dituzu, ezta? Irteteko irrikatan nengo ja, muskio. Gogoa izango dute? Joango gara ikustera? Bazen. Oso ondo, prest daude eta olioei ateak irekitzeko garaia da. Buzoak jantzi dituzte, baina ez dakit armaduraren bat ere ez ote den komeni. Arrituta geratuko zarete agertuko den olio pilarekin. Begira. Baina, askateko ditu, eta ikusi dituzu kanpoan. Nola irikitzen da, eskuz? Bai, botoia, baina domotizatuta dauket, orduan, mobiletik indeke. Bai. Zenbat oio dituzue? 6.000 oiokin azten geha. 6.000 oio? Bai. Ez dira hemendikan aterako 6.000 oio, ez da? Gehientxuna bai. Eta bakoitzak zenbat arrautz jartzen ditu? Ez da eunean arrautza bat jartzen iristen, baina ia. 0,2 edo izango litzeke. Eunero, danak ez dute jartzen. Zaila izango da kontrola eramatia, ez da? Nola dakizu zenbat dituzuen? Zenbat? Bajak kontatuta. Beraz, 6.000 ekartzen dituzue eta hiltzen joan zeninen? Bai, kontatzen ditugu bajak, kontatzen dugu zenbat jan eta edaten duten egunero, kontatzen dugu zenbat arrautza jartzen dituzten, kontrola zorrotza ematea. Mira, mentxe daude, Bai. Ze oio mota da? Hau, loman uste dala, klasea. Egira bat arrautzetak. Zer dau? Gainea, ze idea bilatzen? Janaria bilatzen idea? Oso kuriosa, gordon, seitoan hastien mokoka. Nida? Mokoka. Hemen ez da janaririk, Zerbait berria ikusi dute, eta... Eta aber jatia daun ez da? Eta ekologikoan egiten dituzuen? Gure hauek labelekoa dira, hau dira kanperak. Ekologikoan jan aldatzen da, pentsu ere ekologikoa zen barra aukelako, eta 3.000 oio izaten dira, 6.000 partez 3.000. Ikusten zuen bezala, atatzea ohituta dare. Oio hauei jate zenbaten diezu ez da? Bai, pentsua bat uzaia. Uste nire hankajan nahi dela. Bai. Zer jaten dute? Pentsua. Eta belarra ere. Ama. Era, honek nola izena du? Hoi, iloba bintziten erengo baldera, Bai? Zemat, 6.000 eta dane izena jartzen diezu. Hortxe, lasai. Bueno, esaten diate, hemendikan atatzen dituzuela, ze barrun arrautza gelditzen dira, eta jasotzeko errezago da, ez da? Bai. Ikusi aurretikan, emango dugu hemendikan buelta bat oioak ikusteko? Bai, gozan. Ui, ea. Ikusi alduzue Armintz olioekin beldurtuta? Hortik etorriko alda olio busti esaera? Ez dakidan bakarra da, Xabierrek etzuela aspaldian hain ondo pasatzen lanean, Armintzen kontura barrez. Hala ere, laster joango zaie barre egiteko gogoa, 6.000 arrautza eskuz jasotzen dituztenean. Baina orain ordiziara itzuli behar dugu, eta zerroberik atxeden sarmangarri bat baino. Hango tradizioak eta abegikortasunak etxean bezala sentiaraziko zaituen hotel batera joango gara. Lasai, ez diogu utziko Armintzi lotan geratzen. Ez gara logelara joango, 5. solairuan daukaten jantoki berezira baizik. Ordiziko hotelaren jabea zara, zenbat urte dara batzazu hemen? 4 urte pasak. 4 urte? Bai, 2021 iriki genuen, justo pandemian geudela. Pandemia erdia. Herri gorri zeola, ezin herritik atera, orduan iriki genuen. Eta nola okurritzen zaizu hotel bat irikitza? Bueno, kasualitatea izan zen, esateko, gu Txilen bizi ginen, nire emaztearekin, 9 urtez, eta 2019 amaieran erabaki genuen, honetortza bizitzea. Ordiziar bat hotela ere ikitzen ari zen, eta, kasualitatez, nire aitakekin hitz egiten izala, ez zukitela inorra eramateko, ez dakize, eta, astebeteko kontu baten, 2008ko hasieran,
gure urte lasaia izan batzen urte hori 2008an familia bezala, hotela hartu genuen. Hotela sortu aurretikan lehenago zertze hon hemen. Lehen mediko etxea zen, eta gero gure gazte garaien gaztetxea. Gaztetxe bat, hau? Hau gaztetxe bat Ez da zen. gaztetxe txikia izango, Bueno, eraikin juixo bat zen, noski. Bai. Baina ego honetortze ginen, kontzertutara eta bat eta beste. Eta hain zukaldea daun lekue, minus bat hori, eta hori lehen zen kontzertu egiten ziren lekue. Eta jende asko hau iriki genunen, etortzen zen ikusten nola gelditu den. Aldaketa handia izan da, baina beste modu baten, bere herritarrak beste ospakizun ezberdin batzuita etortzen die, lehen bai, eta baina ere. Oain ere, bai, beste era batea. Hori da. Bakizu ni gozo bilan abilela. Eta postrea da, niri irabazte egitena. Hemen, zuen espezialitatea postretan zein da? Nik esango nuke, jende gustatzen zaionagatik goxua izan daitekela. Goxua? Postre, asko gustatzen zaiena, daude beste asko eta asko. Goxua komentatu diazu, zuk sukaldatzen duzu? Ez, hemen baduko sukaldari oso on bat, eta eskerrak, urki izenekoa. Abida. Eta, uste oraintxe Ordiziko plazan dagoela zure zai, bertan zerbait berezi eta goxoa egin behar dolako. Animo Arbintz, gaur kilometroak egingo dituzu eta 5. solairutik jaitsi eta Ordiziako plazan zain dituzu goxua prestatzeko. Baina aurretik, Juan Jorengana bueltatu behar duzu. Garin gozotegiko lantegia ezagutu dugu, baina orain, denda bisitatzeko unea da. Hauxe da beraz, Garin okindegi famatua. Okindegia izan da, ogia da zuen produktu izarra, ezta? Zenbat ogia ezberdin dituzue? Asko, ez zingo nizuke esan kontatzen hasita, eskutako behatzak gutxi egin zazkit, así que asko. Zein da estiloa, ze estilo dituzue? Batez ere barra espeziala eta barra normala. Bagetak. Bai, eta gero espezialen artean, harto bat, txia, zerealduna, integrala, ama horiekin makarrikindako giak. Zure produktuak gustokoenak direnak eta bezeroenak antzekoak dira edo bakoitzak bera du? Nahiko igualtxo digozte, naiz kejatzen. Gustu berdina ditugu. Zein izango zenuke dela zuretzako produktu izarra, hemen? Ogien artean, nik esan nuke gure labezareko ogia eta zerealduna. Bi horiek dira gehiena saltzen dinak. Baina gero, harto bat, txia, jendeari asko guntzai dio, azken ogi goztua dira, eta bere naziekin daula, ogi goxoak eta politiak bai da. Eta horrek baita asko egiten du, biztak. Bai, ez da, hemen kriston itxura dukate denak, Gozoak ere egiten dituzue, lehen madalenak egiten egon gara, baina horretaz gain beste produktu asko dituzue? Bai, madalenak, briotxak, bizkotxok, pastak, era guztetako gozogeak egiten baita. Sanblasetan, sanblasak egiten die, gero erregeopilak gabonetan, mazapanak, turroiak, baina, gero bai da egie urten zehar, pixkat gauztak aldatzen jutegela, eta guzen zaigu, jendeari pixkat baita, erakartzea produktu berriekin. Eta, beti egia, bururi bueltak ematen da pixkat baita ikusten interneten nola, ze beste modelo, ze beste gauzat berri dauden munduan zehar, honeak garri eta porbatzeko, eta jendei dastatzen emateko. Baina egia da, askotan, aigela berriari garrantzia handi ematen, eta lehenoko errezeta zaharrak eta aigela atzea guzten. Eta noiz hemen igual diken duzu lehenoko errezeta bat, jendeari eskin jasetu, ez ematen bora hau ikusi gabe, ze poz ematen diten hau berriro ikustea gozogetegi baten. Berazuk biak dituzu, ez da? Tradizionalak, mantentzen. Zuri, okina izateak, zer ematen dizu? Plazera handia, egizateko. Nik produktu bat ondo atatzen denen, oso ondo sentitzen naiz. Nik esaten bezala terapeutikoa da, netzako okina izatea, zerbaitik ona atatzen denen, da jendeak egin atzatzen dizu, oso ona da, beste hau ondo atatzen dizu. Batzu nahi atatzen dizuela, hau igual mejoratik marko zenuke, nia. Baina, denetik ikasten da. Eta nahi aztegi da, zuzentzen dizuenen, aurrea pauso bat ematen zula gero, hori zuzentzen. Baina nik esaten bezala hori. Ematen dizu, baita, pila kargatzeko energi hori eta aurrea jarraitzeko energi hori.
esku kaskara euki barritxeu, Bai, eta saio bat ginen, saio bat. Zer da garrantzitsua kasu honetan? Nola separatu beharko genuke? Da, arrautza itxusi editzen dioguna, komertziala ez dana. Adibidez, txuri hau, txuri hori, bai, zikine hondeikena, mantxan badaukena. Hauxe adibidez. Adibidez. Eta gero ja, horrengo ganaketa, Euskal Herrian iken da, ja pixun arabera. Baten bat iriki genezake ikusteko barrutikan nola da joan? Bai, asto. Hauxe adibidez. Hau da, kilometro zero ez, metro zero. Metro zero, bai. Hau ikusi, eta okurritxe zait, errezetan bat edo egin genezakela arrautza honekin, ez da? Noski. Zuk sukaldatzen duzu? Nik gutxi. Eta norbait ezagutzen duzu sukaldean ondo da biena? Sukaldari ona, zatzen denik. Bai. Kaixo, bai. Zuek hemen? Esan didate, sukaldare oso ona zerela. Bueno, ona ez dakit, baina sukaldaria bai. Nondik ezagutzen zarete? Zaldibitarra gea. Zaldibitarrak bideak. Bai, bizilagune gea, etxekoneko ez, baina bai, zaldibien bizi gara. Eta lanean zu ere, arrautzekin zer ikusia duzu? Eske, kasualitatez, bai? Orain dela gutxi, Euskabaren hasi nintzen lanen. Xabi oio zaintzen, eta ni komunikazio arlo ematen, edo Euskabere komertziala. Aizu, bidea ze arrautza atera dugun, zuek ondo ezagutzen duzue. Okurritzen zaizu errezeta bat honekin? Natilan bat? Bueno, natila ez dakit, Natila edo arrautz esnea, berez. Arrautz esnea? Arrautz esnea. Edo natilak? Natila. Ega, lagunduko dizue eta bukatzen, arrautza guzti jasotzen, eta gero prestatuko ditugu natilak. Vale. Ados? Ega. Guazen. Arrautz esnea edo natila. Izen bat edo beste, berdin jango ditugu. Eta esandakoa praktikan jarriko dugu. Natilak egitera. Irantzuaga baserriaren ondoan gaude. Oio zinguratuta, nondikan hasi behar dugu natila egiteko. Esnekin hasiko gea, bale? Ados? Litro erdi bat jarriko dugu kazolan. Litro erdia. Bai. Eta gero, kanela zotza Bai. botako dugu. Hortxe. Oso ondo. Eta guain, hasiko gea prestatzen. Lau arrautzakin. Vale. Berez, rezeta hau da lau lagunentzako. Ados. Vale? Osea, jan eta buka hau. Hemen. Vale, jana aprobetzatzeko. Perfecto, vega. Iriki, kilometro 0, ez da? 0, gaur 0, 0. Zer egin behar dugu orain? Gorringoa separatu. separatu. Ados. Vale? Nik horrela itzen dut, Oso ondo. Noiz hasi zinen zu sukaldatzen? Orain dela oso gutxi. Bai, urte bat edo, eske eskunen artean eduki genuen proiektu bat. Ze Ba, izan zen jatetxe bat, taberna bat, hemen. Jatetxo bat iriki zenuten? Bai, Eta Zaldibin bertan, baino, gero, proiektu hori ezan ondo bideratu, Ados. eta, bueno, eskerra horik ikasi nuen. Eta guain itxendet, niretzako eta nire lagunen arten, ba, soziedade juten gea, eta, bueno. Zuri tokatzen zaizu sukaldatzea, ezta? Noski bai, gaur bezala. Gaur bezala eixi, oso ondo. Jarraituko dugu errezetarekin, zer behar dugu? Zer bat dugu? Maizena. Maizena botako Vale. dugu, ados? Zer gustatzen zaizu gehiago sukaldatzea? Gazia, ala gozoa? Gazia. Gazia Baina gehiago. guain postrekin nabil pixka obsesionauta. Bai? Bai. Bi postre, osea, nire guztokoa. Natilla eta gazta tarta. Biak arrautzekin, ezta? Arrautzak erabiltzen dituzu ezek. Oso ondo. Gero, azukrea botako diogu. Bat, Bai? bi, hiru, Vale. eta pitxin bat, bale? Non ikasi zen nuntzuk errezeta? Errezeta etxen, amonakin. Hau bitarten martxan jarriko dut, sua Vale, berotuko baina dugu. suabe. Suabe. Ez du gehiegi berotu behar, ados. Bai, esneaia irakiten, kanela aterako dut, ja zapore guztia eman dio esneari, usaina dauke, ez da? Bai. Bea, hori barrura, ez da? Bai. Ni bitarten nahasten joango naiz, natilak, betikoak, Bai. klasikoak, baina ze goxo gauden, Eta bai da ze kolorea. ze koloreak, hori da arrautzaren gatik. Hoxe. Oso ondo. Bai, nik uste da ja prest daola. Bai, tekstura ona, Testura, itxura itxura, zugarria dauka, kolorea usaina. ere.
Garrantzitsua da, natillak egiterako garaian, 85 gradu ez pasatzea, bestela arrautza gehiegi egiten da, eta ez da tekstura honekin geratzen. Beraz, hau gelditu zaigu bere puntxuan. Zure eskuetan gelditzen daia natillak. Hemen gainera ikusten ditugu gaietak ditugula, Ze gustatzen zaizu, galleta krujiente egotia edo... Krujientea. Ez, bustitzen danen natillarekin hori ez zaizu gustatzen? Tekstura hori ez? Ez zara oso zalea? Ez. Bida, nahi gustatzen zait txokolate tekstura. Eta horretarako ekarri dugu guk txokolatina bat, non jartzen duen dagoenean bonbon. Beraz, biok batea esango dugu? Venga. Dagoenean bonbon. Txokolatina ja jarrita, orain momentu hoberena gelditzen da. Dastatzea. Venga. Zuk galleta jarriko duzu orduan? Bai. Ni galleta hola. Eta ni txokolatinarekin. Vale. A ver, venga. Galleta biguna edo ez. Etzarete ados jarri, beraz, bakoitzak berea. Hori bai, zalantza izpirik gabe, natilla oso goxoa dago. Geratu gabe ari zarete jaten. Etxean ez aldizuete jaten ematen edo? Orain, poz-pozik ordiziara egingo dugu buelta. Digestio egin bitartean, herriko txokoak ezagutu nahi ditugu Aitorren eskutik. Ordizia ezagutzeko, zugana jotzeko esan didate. Saltxeroa moentzarela. Bueno, gauza ni jaiotako naizela. Bai. Oenda 53 urte, eta ez zeba maitzen denbora eman ez da, ospitalea guteko orduan, amoran etxen, urban eta kalen jaio nintzen. Gero hemen Urasokin bizitzako ginen Bustuntza auzoa, eta guain bikoteak identasunarekin, beste auzo batean, Altamira auzoan, orduan ordizia petoa. Hemen txe gaude merkatuaren aurrean, noiz hasi zen merkatua, hemen ordizian? Hemen ordizia azoka 1512 urtetik martxan da. 1512? Bai, orduan ez zute handi bat izan zen, eta orduan gara hartako erreginak edo, nola baiteko leu foru bat edo, eta esan ez, aztazkenero feria ingo zara, zer garik ordaindu gabe, eta ez zer. Bida. Eta arrezkeo, asteazkenero, jai honen etokatzen ez denean, azoka ospatu da horrezian. Nola asteazkenero? 1512 urtetikan gaur egun arte asteazkenero hemen azoka egonda? Bai, kurioso da. Ze mugitu txarran eta hola, baita ere, egerra garaien hola ez, baina, salbuespen. Covidean ere. Covidean ere, udara garrek erresantzun baiet, zimartzala, baldintzak betez eta beste, eta udan, eta egintzen. Zu etortzen zara, asteazkenero? Bueno, aldu dango gutxitan. Nik aztokarekin dauketen harremana da, nire amora zana, ataundarra, aztokara etortzen zela baserriko produktuak eta saltzera. Orduan txikitatik etortzen nintzen, alnuenean, da askotan baita ere berai laguntzen nion, eta ez hori akarrik. Aztoka beti asko gustatu izan zait, inguruan sortzen den gauza guztiarekin, ez? Pintxo bajatea eta hori hori ere gustatzen zaizu, ezta? Zer guz ikusten duzu azoka gaur egun? Urte gutxitan asko aldatzen eritzen zait, eta batez ere ikusten da argazki aldatu da. Baina arte, basaretar asko ikusten ziren, emakumezkoak, adinekoak, baina horiek desagertzen nahi dienen, postuak desagertzen nahi die, eta nahiz eta gazte batzuk edo hasi, ikusten da pixkat, argazki aldatu dala, eta pixkat moteltzen bezala, eta salmenta oiturak aldatzen nahi dienez, bueno. Aitor, hemen ordizian, ekitaldi asko organizatzen dituzue? Bai, ordizia oso herri aktiboa da, oso herri bizia. Hemen, astero beti dago zerbait. Eta gainaz ordizia baita ere jakingo zu igual, baina baita ere hemen migrazio tasa altu duena da herria da ordizia. Eta orduan, kultura aniztasuna, eta baita sustatzen dugunez, mundu guztiko kulturekintzak eta dana izaten dira. Euskera ere bultzatzen duzu ez, da? Astero, hilabeten behimintzetan antolatzen direk ekintzak, mintza laguna, eta euskara beti presente ordizian. Zein da zuretzat ordiziako produktu izarra? Gastronomikoak ebiratuta egual, oso famatu dela ideazabalgo gazta, eta justu bera, betxe delikatu zen, justu hemen sustatzen dute nolabaiteko produktuak eta beste, eta noski produktu horregina,
Zabalgaztari buruzko informazioarekin. Zergatik du Ordiziak horren harreman estua Idiazabalgaztarekin? Badakizue Ordizin asteazkenero, haindala 500 urte eta gehiago, azoka ospatzen dela, eta hortik dator pixkat herriak dauken harremana Idiazabalgaztarekin. Eta 20. mende hasieran ere, Ordizin gazta txapelketak egiten zien. Zer ikusi dezakegu hemen? Guk hemen azaltzen du pixkat, Idiazabalgazta bat eiteko, onola egiten dan, garai baten nola egiten zan, gaur egun nola egiten dan, ardi latxa, informazioa. Azkenen Idiazabalgaztaren ezaugarri garrantzitsuna, ardi latxa esnearekin egiten dela. Garrantzana baita, baina batez ere ardi latxa esne gordinarekin. Ardi latxa eskatzen da, ikuilun ez zeotea urte guztien. Kanpo atera behar da, ez? Aire libreko larrek eta larretan ibili behar da. Eta horregatik, hemen azaltzen da, pixkat gure parke naturalak dira baita larregune oso garrantzitsu. Idiazabalgazta izena nondik handator? Bai, Idiazabal da gure Goierriko eskualdiko beste herri bat, eta 1987 urtean jatorrizko izendapena sortzen danen, pentsatzen dute izen komun bat jartzea. Baina azkenen Idiazabal izen aukeratu zen, alde batetik gure eskualdek dauzkelako larregunek oso garrantzitsuk, eta Idiazabal izan da betidanik herri bat hartzantzarekin eta lotura ondia izan dutenak eta hartzai asko joan die. Eta gero Nazional 1 edo A1 Madrildik Europa aldea juten dana eta juten zana, Idiazabal herri erditik pasatzen zala. Orduan, jende asko pasatzen zanen, gazta erosten zon, eta esaten zon, hemos comprado queso Idiazabal, Idiazabal herria izena esaten zan. Esaten zuten, handikan ekarri zutela, Idiazabal. Handik erosita, obentzet, baino jendek esaten zon izena Idiazabal. Egin daiteke Idiazabal gazta, Idiazabal herrin bertan, baino egin daiteke ezagit Iruñan edo Bizkaiko herri txiki baten baita. Hemen gainera, tresna ezberdin asko ikusten ditugu, danak Idiazabalgaztarekin erlazionatuta, ezta? Zer dira? Adibidez hemen daukeu kaiku bat, pixkate, esnea gordezeko erabiltzen zana. Hemen adibidez daukeu malatxa bat, esneari eta bueltak emateko, hau da, batidorantzeko bat. Hau oso garrantzitsue da, hau da, gatzagie. Azkenen, esnea likidoa da eta solidora pasatzeko edo esnea mamitzeko edo gogortzeko betidanik erabili dena da gatzagi, eta hau da gatzagi naturala. Arkume txiki baten urdaia. Baina ematen dio baita zapore bat pixkat, esne pixkat zahartuta, animali puntu bat, eta horrek bakarrik ematen dio gatzagi erabiltzen balin bada. Hainbeste gaztari buruz hitz egiten, nahi ari zai sartzen gose bat. Lasai, sorpretsatxo bat daukeztutzako eta hauentxe jongo zea. Probatu gabetzea jo. Ikusten, zer esan dizuetnik? Armintz mokadurik probatu gabe etzela aterako delikatu zentrotik. Eskatzen badaki gure mutilak. Baina guk ere badakigu eskatzen. Sorpresa ikusi aurretik, Ordiziako plazara joan behar dugu, Ordizia hoteleko urki sukaldaria zain baitugu bertan, gozua prestatzeko. Ekin, Gorrotxategi! Urki, Hotel Ordiziako sukaldaria zara, eta gaurkoan sukaldetik atera eta Ordiziko merkatura etorri gara sukaldatzera. Noizbait kozinatu duzu hemen? Tokatu zait etortzea, asteazkenetan plaza beteta dagoen garaian, bai. Merkatu egunean kozinatu duzu, beraz? Bai, tokatu zait. Orduan, esperientzia baduzu soberan. Plaza ezagutzen dugu, bastante, bai. Ola utxik ez, baina beteta, bai. Bueno, Urki, konta iguzu, zer sukaldatu behar dugu gaur? Gaur egingo dugu goxua postre tradizionala, guk egiten dugun moduan. Horretarako, zer behar dugu? Beharko genituzken osagaiak dira alde batetik krema pastelera egingo dugu. Mundu guztik ezagutzen krema bat. Bestetik egingo dugu almibar arrunt bat, baita ekarri dugun bizkotxoa bustitzeko. TPT esaten dana. Hoi da, bai. Tanto por tanto, berdina azukrea, berdina ura. Baita. Esne gaina erabiliko dugu, eta gero dazkagu basafruitu batzuk, eta hemen dakat basafruitu, baino daudena mazeratuta. Egon dia gau osoa azukreakin eta kasisakin mazeratzen. Ze ondo. Orduan, kremarekin hasiko gara? Bai. Ni esnea kanelarekin nahaztuko dut beraz. Bai, hoi da. Eta ni jungo naiz, lehenengo... Beste osagaiak nahazten. Azukrea eta maizena jarriko dut. Nei beti erakutsi zidaten, lehenengo solidoa nahaztu behar dela. Egia da, garrantzitsua dela, azukrea maizenakin ondo nahaztea, ze gero bestela, kremaiterako garaian, edo grumok edo ateratzea errexagoa da. Truko hauek nik ezagutu dituen zure herrian.
Nere herrian? Bai, Tolosan. Eta zure aitakin. Nere aitakin egon zinen? Bai, honitzen praktikak egiten reposteriko, ikasi nuen sukaldaritza eta reposteria, eta praktikak egin dituen zure aitakin, bai. Eta duela zenbat urtetaz ari gara iziten? Ezin dizuzen esan zen naiz gogoratzen, baina azkanik 18 bat urte edo... Igual hor pasatzen zaren ume moko bat hori igual izan, Duela 20 urte nik izango nituen, 8 urte. Han barrun zeon beste ume mokoan nintzen, osea que bai. Bida, ez nekin? Bai. Tu ja txikitatik bazenekien sukaldaria izan nahi zenuela? Bai, eske ninakan esan molde bat, zala, ondo nahi dejan, orduan ondo dakat sukaldatu beharra. Eta umetatikan esan duen sukaldari izan behar nintzara. Ona hori, Ni baserritik nator, guk behiak eukitugu, bai larrekoa, esnekoa, oioak, ardiak, baratzetikan, orduan ezagutu den nundi datorren jaki bakoitza, jandet oso natural, eta horrek lagundu dit sukaldea hautatzen baita. Zein da zure platerik gustokoena? Ez dakat bat konkretua gustatzen zaidana, gehien vegetalak, edo zer barazki. Garaian garaikoa, hori bai. Osea, merkatukoa ez, kalabazina ez da urte guztien, ez dut urte guztien jango kalabazina. Eta nola hasi zinen zu hotelean, lanean? Hau da kuriosoa, ninakan jatetxea, eta dakat gaixotasun bat degeneratiboa dana, espondilitis ankilosante deitzen da, eta afektatzen dit vertebratara, eta, beste kadera aldeko ezurrak, eta aparte dakat alderdi bat, bestea baina 3 zentimetro luzegoa baita. Orduan kaderatikan tokatu zitzaidan operatzea, utzi nun nire jatetxea, eta egon nintzen 2 urte geldirikan, ez errein gabe. Lanbia zibar nintzen garaian, justu einautekin beste gauza batetaz hitz egin nun, eta irten zen hoteleko tema. Behar zutela bat sukaldeako, eta esan zian, nahi zu etorri? Jungo naiz. Urki, esnea irakiten dugu? Pixka botako diazu honea. Erdia botako dizu tarea? Bai, ze bestela botako bagenu hau horra zuzenen, ezan ondo nastuko, eta eukiko benu arazoa, igual koagulatuko zitzaigun, edo erreko zan, edo, hobeda pixka denborakin hartu, eta bain jadakagula. Oso ondo. Berta botako dizut guztia. Oso ondo. Eta bain zuretzako. Oso ondo. Krema egina daukagu. Beste alde batetik esne gaina esan duzu, ezta? Baita ere, pres dakagu, orduan almibarrakin. Almibarra egin behar dugu. Guazen. Almibarra egiteko, daude aukera asko, nik kasu hontan ez gustatzen almibarrai ura eta azukrez aparte beste zer botatzea. Bestela arrona bota dezakegu, honi vainilla pixka, edo kanela bea baita, nahiago eta almibar neutro batein, eta bizkotxoa bere sabore mantentzen. Guk adibidez, botatzen duzula, patxarra pixka bat. Bitartean, nahi balen baduzu, platera montatzea. Perfecto, bai. Ekarri ditut manga hauek, porque nahi gustatzen zaren mangakin aldik eta politien ustea behintzat. Errexeago lan egiteko, ez da? Zergatik uste duzu duela hain beste arrakasta, goxuak? Azkenen dia, esne gaina, krema eta bizkotxoa, 3 zapore nahiko neutro, mundu guzti gustatzen zaiona. Ze horitzapen dituzu txikia zinenean? Azkate horitzapen oso politia, adibidez, festa bat bezala antolatzen zen txerri hiltzeko garaian, familia guztia elkartzen ginean. Eta gero festa bezala egiten genuen oso zaila zalako, lan asko zakalako karakola jatea adibidez. Karakola jatetzen dituzten, Bai, irtetzen ginean biltzea, gero ukitzen genitun ganbaran gordeta zikinak eta bota arte, eta gero prestaketak eramaten zon 3 egun, orduan zan gero elkartzen ginean denok. Festa bezala zan guretzako oia jatea. Festa bezala daukazu buruan. Festa bezala gaur goxua bat egingo dugu. Hoi da. Horrela platera bukatuta dago? Ez dago bukatuta. Falta zaigu toke oberena ematea. Karamelizatzea falta zaigu. Venga. Horta jungo gara. Nik uste da bian nahiko berua daola? Bai. Azukra jarriko diogu, azken momentun. Eta baina, oberena, erretzea, karamelizatzea. Nola gustatzen zaiten, Nei zai gustatzen oso tostauta uztea, Ni badaki jendea zalea dala, baina nien naiz bat ere zalea. Gero gelditzen da kostra bat, karamelo kostra hori. Ez zaizu asko gustatzen? Krema katalana bezala? Bai, baina ez oso fuerte gelditzea. Ni naiz oso fina, bestela gozogi iruditzen zen. Ados? Jarriko izkio frutak, esan detena, onda azukrakin eta kasisakin gau guztin zehar. Osea, jarriko dugu bola ingurun.
Eta gero fruta naturala, dagoen bezala. Hau euskeraz ez dakit nola dan, osea, ni frambuesa esango dut. Uste mugurdia dala, baina. Mugurdiak dira, bai. Morak ere bai? Ba, xusta jarriko izkio hau. Eta ni pikuakin naiz. Pikua, hauek pikuzarrak die, Hauek, bai, galanta dira. Bai? Ni oso zalea naiz. Zalea zara? Bai, eta ni debekautakat, baina... Pixkatxo bat, ez? Pixkat, behin pekatu egiten hasi ezkeo, egin behar da. Eta betu bilan jarri, eta hortxe izango zen. Gure goxua. Ja, ikusten dut, eta badakit, goxua egongo da. Goxua egongo da. Aber, gozoa da, on. Eso, seguro. Baina, dastatu aurretik, gure banderatxoa jarriko diogu. Badakizu nola esaten duen, ezta? Bai, badakit. Dagoenean, bonbon! Dagoenean bonbon eta geldirik geratu ez gero, hor konpon. Mugitu, bestela, bi hauek segituan jango digute prestatutakoa eta ezer gabe geratuko gara. Goxua. Egia da, jaki batzuk izena ederki jarrita dutela, bai horixe. Eta izenei buruz ari garela, Ipop jatetxera goaz orain. Ipop, nondikote dator? Jone, bertako zerbitzariak azalduko digu. Zer lau, Iñaki taberna ala gastrobar, Ipop? Lehen taberna Iñaki taberna zan, baina urte batzutan zerritxita egon zan, eta gero Hanka eta Kristianek irikizuten, eta izena da kombinaketa bat, bi tabernen izenen artean. Da Iñaki tabernaren keinu bat, eta Pop da beraien abizena. Beraz, Ipop, gastro. Bai, orain Ipop. Sartuko gara ikustera? Bai. Ikusten dut, dekorazio aletikan nahiko bitxia iruditzen zaitez, da? Bai, egia esan beraiek oso puntu hona mandiote tabernai, beraien Errumaniako keinu asko indituzte ere, egur guztia hangoa da, eta eskuz dena daukate inda adibidezate hori, eta... Gastronomia aldetik, platerak ere, Errumania erikutsua dute? Postrek bai, baina hemengo janaria egiten dugu, bai. Hemengo janaria egiten duzu, ezin da zuen plater izarra? Bueno, nik uste karrillerak, saieski ere asko saltzen da, hamburguesak ere oso arrakastatxuk izaten die, batez ere Ipop hamburguesa eta pulled pork hamburguesa. Eta gero gozoen aldetik, hemen ikusten dugu gazta tarta, oso ondo irtetzen dela, eta barran beti aukitzen dugu bizkotxo bat gutxienez. Zurentzako zein da zure postrerik edo gustokoena? Bueno, gazta tarta. Gazta tartarekin geratzen zara? Bai, eta, gozaltzeko edo bizkotxo bat ere oso ondo etortzen da beti. Hainbeste gozotaz hitz egiten, zeiru izen zaizu, Hanka ezagutzen baldin badugu, edo behintzat aurkezten dirazu, eta zerbait berezia prestatzen dugu. Bai, guazen, nik uste gure zaida hola errumaniar gozoa prestatzeko. Benetan? Bai. Hori da sortea. Ipopera sartu eta sukaldaria zain dauka lanean hasteko. Armintz, zutik erortzen den horietakoa izango da. Honi, autobusak ere itxaron egingo dio. Dena nahi bezala ateratzen zaio. Atera kontuak, orain, delikatuz interpretazio zentrora itzuli behar dugu. Bertan, Armintzentzat sorpresa bat dutelako. Gazta jatera goaz. Hori da hori bizimodu ederra. Hau dana guretzako dira? Zuretzako, dana. Bueno. Bai, gaztari buruz hitzein dugu, eta esan dugu ez dala bakarrik teoria, ez? Guain praktikan jarriko, Hemen ikusten ditugu, ikusten dituzu, dauzkeula. Idiazabal gazta, txurie bai, eta ketue, baina baita atera dizut behi gazta. Azokan saltzen die beste bi behi gazta mota. Eta idiazabal gazta batek dauke 4 hilabete eta beste 3. Baina egia da, desberdintasun garrantzitsu nada, txuri eta ketu edala. Adibidez hau ketuta dau altza. Azkenen ikusten da, zaporen eta azalan baita ikusten zaio ketu. Kolorea, ez da? Hoi da. Orduan altzak ematen dio azalari kolore oso polite, baina ez diola usai gehiagi ematen. Iruditze bali mazaizu, hasiko gara ja probatzen? Perfecto. Nondik hasiko gara? Hemendik, hau da behi gazta gaztena, hilabete batekoa. Hau da mamie, da ikusiko ez du pixkan pasta edo, biguine dala. Ia freskua. Bueno, bai, hilabete bat dauke. Eta ikusiko ez du dala biguine. Oso...
suavea da, oso suavea da. Bai. Zerbaitekin kombinatu beharko bazenuke? Igual nik fruta pixkatekin, bazegin matx batzuk, hola igual horrekin, zapore gozoi pixka sartuz, nik horrekin kombinatuko nuke bai. Zein gehiago dauzkago hemen probatzeko urrengoa? Eta urrengoa, Idiazabal gazta txuria. Gaztea izan dare, ardilatxak dauken koipea segitu nabaritzen zaio. Eta ikusiko duzu, txurie da, baina usaindu. Azkenen jendek pensatzen du, txuria izan ez daukela usainek, baina badauke. Badauke. Eta gero, probatzeko momentu ikusiko duzu, ardilatxan koipeoi, eta gero, lehenau komentau deuna, gatzagie. Baina hori nabaritzen zaio, baita. Bai. Urrengoak? Ketua. Hau gaztegoa da, 3 hilabete dauzke, azkenen usaindu. Hombre, hemen bai nabaritzen dala. Kea nabari da, Hoi da. Azkenen, ondo ketuta eoteko, eskatzen dana daia, usai zaporea baino gehiago izatea. Ketu hola pixkat, orekatuk izatea. Zenbat denboraz ketzen duzu, Azkenen egiten da, basaltzeko momentun jartzen dienen orduan, egiten da ketu. Baina hemen Idiazabal gazta, ia gehiena lehen hau egiten zan bakarrik ketue, edo askoz gehiago egiten zan ketue. Gaur egun ez hainbeste. Keak beti egiten du pixka lehortu, eta produktu horren bizitza luzatu, eta horregatik erabiltzen zan. Gaur egun egiten da, beste gazta mota bat izateko. Gema, azkeneko gelditzen zaigu. Eta hau da, behi gazta, hoi da, urdina, ematen du lizuna dala, eta azkenen horrek dauke behi esnea, fermento batzuk, eta gero botatzen diote penizilinun. Hor dare lizun batzuk egiten dutuera lana azalean, eta kasu hontan erabiltzen dan penizilinun edo lizun hor egiten du lana mamian. Hau da, edo asko gustatzen zaizu, edo batez ere. Ni batez ere, baina hori naiz gehiago beste gazta mota, baina jendei asko gustatzen zaio eta da gazta pixkat desberdina bai. Interesgarria eman diguten ikastaro bizkorra. Idiazabal gazta askotarikoei buruz gehiago ikasi dugu, eta Armintzek tripa bete du. Orain, indarrak hartuta, hankapop sukaldariaren gana joan behar dugu. Ipop jatetxera. Zein errezeta erakutsi ote digute egun amaitzeko? Hau da jakin mina hau. Kaixo, ongi etorri, ni Hanka naiz, ez dakit oso ondo euskeraz, baina, bueno, ni laguntzen nahi naiz, pixkanaka ikasteko. Nik oso ondo ikusi diot, ja, pixkanaka ari zara ez da? Pixkanaka, oso ondo. Bueno, hemen osagai asko ikusten ditut, ze errezeta egingo dugu gaur? Egingo deula salami moduko bat, postre bat, berez da italiarra, siziliakoa, baina, bueno, Errumanian ere asko egin izan da, eta berak txikitatik ikasi zon egiten, eta erakutxiko digu errezeta hau. Errumanian egiten den txokolatezko salami bat. Nola egiten da hori? Mentena, margarina, txokolate. Uste dut ulertu dio dala. Pixkat bai. Bai, esan du, lehen da bizi, esne gaina, azukrea eta gurina berotu behar dirala, txokolatearekin ez da? Familiako errezeta bat da? Bueno, esan genezake asko sukaldatzen den errezeta badala, baina bai, baien familien ere egiten da. Errezeta guzti hauek gero tabernan egiten dituzte? Bai, salami hau negualden asko jaten da, eta orduan gabonetan ateatzen du barrara gozo hau, eta tabernako bezerok ere probatu dezaten. Hankak txikitatik sukaldatzen du? Zenik kriston eskuakin ikusten diot. Bai, egia esan, txikitatik gustau izan zaiola sukaldaritza, eta, bueno, bere amakin eta mamakin asko sukaldatu dut txikitatik. Eizu, hemen ikusten dut liburutxo bat, nondikan ekarri duzu hau? Bueno, hau hankak ekarri zon behar Errumaniatik etorri zanen, 18 urtekin, eta, bueno, da bere txeko errezetarioa. Ez dakit zerbait ulertuko dezun. 200 gramo zahar. Zahar? Zahar. Zahar? Zahar. Zer da, zahar? Azukrea. Azukrea. Gero, 200 gramo untzau margarina. Hau gurina da, ez da? Ja. Bueno, pixkanaka banijoa. Hanka, noizkoa da errezeta hau? Eta nork idatzi zuen? Nere aitatxo. Nik uste 35 urte edo... 35? Benetan kuriosoa, Bai, egia esango nuke, honek 100 urte ditula behintzat, Honek oso zaharra ematen du, Hau ondo zaindu behar da, Hau hemen txautziko dut, ez zikintzeko. Hori da. Beste 35 urte bai, berri irauten ditu. Irauteko.
zemuz dijoa hausen? Ondo. Ondo? Kriston itxura dauka, zer falta zaio honi? Orain, gaieta. Gaietara botatzea? Bai. Ba, venga, barrura. Esentziak, Bai. ron esentzia. Super resenta. Hau errumaniakoa da ere? Bai. Eta hori vainilla. Hau vainilla, beraz. Bai, bainia. Bota, pizkat. Ja. Kriston turroiaren tekstura hartzen ari da, zer egin behar dugu orain? Bai, orain botako dugu hemen. Oso ondo? Zer egin behar dugu, txurro bat bezala? Bai. Orain salami forma emango diogu, beraz. Bai, morzia. Dakizu, lehenengo aldia dela niretzat, errumaniar plater bat jaten? Bai. Nila Gainera pixkatu gozoa. dituta naukate. Bai, eta gustatzen zaizu? Bai. Bida. Eta tabernan, lanean zabiltzanen, errumaniarrez hitz egiten dizue? Ba, egia esan, pentsatuko zenukena, baino gehiagotan. Ze nik ere lan egiteko koleta jartzen dut hankak bezala, eta bizkarrez balin banao lanen, askotan, errumanieraz eskatzen dizkiate gauzak. Bida. Atako zaigu kriston salamia hemen, Oso ondo. Txurroa edo salamia ja prest daukagu, orain zer egin behar dugu. Oain pazientzia pixkat euki behar deu, ozgaiura sartu beharko Zenbat deu, denbora? pare bat ordu, más o menos, eta gero, probatu ahal izango deu. Venga, eraman. Txuraletik, behintzat, ikaragarria. Bai. Hainbeste bidaia, maitasuna, tradizioa mantenduta, ikusten dut hau, ezin hobea egongo dela. Hasiko gara dastatzen? Bai. Ea, kenduko diogu plastikoa eta prest, ezta? Bai. Hala. Ia. Txura ona, Hemen dauzka beraz, ezta? Intxaurrak, txokolatea, fruitxuak, gaieta, etxean egiteko ere, bida. Ideia oso ona. Erreza. Goxoa. Orain probatuko dugu. Hau niretzako? Bai. Eskarrik asko. Bida, hor beste bat, eta azkena zurea. Errumaniako zati txikitxo bat jango dugu, hemen? Guazen. Bega, dagoenean? Bonbon. Bonbon. Bega. Intentsua baino ederra izan da gaurkoa, eta errumaniar postre ezagun batekin amaitu dugu eguna. Pozik nago bizitakoarekin, eta orain ikasitako guztiarekin amaierako postrea sortzea tokatzen zait. Hipopen egin diguten moduan, nik ere amarru bat egingo dut. Alegia, gauza bat dirudi, baina beste bat da. Hankak egin digunak salami edo odolkia zirudien. Baina txokolatezko postrea zen. Nire kasuan, Rocher bonboi itxurako postrea egingo dut. Baina benetan ez da bonboia izango. Ordizia hotelean goxua egiten irakatsi digute. Goxuak barruan esnegaina montatuta eta krema izaten du. Nik esnegaina erabiliko dut. Baina barruan krema sartu beharrean natilla sartuko diot. Irantzuaga baserrian eta beraien arrautzen omenez. Natilla molde txikietan sartu eta izoztu egingo dut. Gero esnegainetan sartzeko. Amaitzeko gure bolatxoak txokolatetan bainatuko ditut. Garino kindegiari eta Juan Jori keinua eginez. Txokolatea denoi gustatzen zaigulako. Eta natilla eta goxua badira ere, bonboi itxura hartu dute. Beraz bai, ozen esan dezakegu, dagoenean bonbon.